Txanagorritxo basora joan zen. Izan ere amak esan zion, amona gaixuri zegoela eta bertara joan zedila bere utzaragan gauzatxo batzuk sartu eta amonari eramateko ordua zela. Eta nagiatu zen Txanagorritxo iritsi zen basora eta basoan utxuarekin topo egin zuen. Egunon, Txanagorritxo, nora zoaz? Amonaren etxera noa, erantzun zion. Baina presa dauka eta amak esan dut gainera ez ezagunekin ez hitz egiteko barkatu, manoa. Eta Txanagorritxok bidean aurrera jarraitu zuen. Baina utxuak bazekien, Txanagorritxoren amona non bizi zen. Eta ziztu bizian joan zen, eta iritsi zen amonaren etxera. Eta jantzi zuen bere oherako pijama, eta amonaren ohean sartu zen. Tok, tok, tok! Egunon, amona, esan zion. Sartu, sartu, maitia. Eta sartu zen Txanagorritxo amonaren etxera. Eta begira gelditu zitzaion, eta esan zion halako batean, baina amona, ze belarri handia dituzun, ez da? Zu hobeto entzuteko dala, ez da, baina zatoz, oso urruti zaude, eta? Eta gerturatu zen Txanagorritxo poliki amonaren gana. Eta begiratu zion berriro eta esan zion, izu, amona, bai begi handiak dituzula zuk, ez da? Izu hobeto ikusteko dala, ez dana gerturatu gehiago, ez zaitut ondo ikusten eta esan zion, otxuak. Eta Txanagorritxo gerturatu zen. Eta begiratu zion berriro eta esan zion aizu, amona. Baina, sudur handia daukazula zuk. Zu hobeto usaitzeko da, ez dana gerturatu gehiago. Eta gerturatu zen Txanagorritxo. Eta berriro begiratu eta esan zion aizu, amona. Baina, ze hau handia daukazun, ez da? Zu hobeto jateko da, eta orduan otxuak agua zabaldu zuen momentu berrian Txanagorritxok esan zion itxi. Zer? Galdetu zion, otxuak. Kiratxa daukazula. Kiratxa? Bai? Dori goxoki bat. Eskorrik asko. Eta otxuak, goxoki ere paperak kendu. Eta goxoki ejan zuen. Eta momentu hartan... Txanagorritxok begiratu eta esan zion. Inusen die hori. Oraindik etxea enteratu, betiko ipuinalatu dela, ala.